Gizarte batek zerbait badauka, hori da aniztasuna. Eta sareak saretzen dira, lortzeko elkartasuna. Inklusioa, parte hartzea, indarra naiz gaitasuna. Herritar garen heinean denok, ulertu behar duguna. Desberdinari eman behar zaio, aukera berdintasuna. Gizarte honetan forma guztiek izan dezaten kabida. Egunez egun pertsona asko gogor lanean ari da. Behar ditugu inspirazio, diren bihotzen dirdira. Kontxa Klabero zu bezalako eragileak behar dira. Bidezkoago den gizarte bat eraikitzeari begira.